Gaur, luzaketa batzuk ekarri dizkizuet bai. Luzaketa hauek egin ditzazkezue bai kirola egin ostean, bai edozein momentutan bai, gorputza pixka askatzeko eta luzatzeko, bai ondo etorriko zaizkizue. Beraz gaur, erabiliko dugu bai koltxoneta bat, ez baldin badakazue lasai asko toalla bat edo daukazuten zerbait eroso egoteko, eta aulki bat, bale? Tira, espera goaz. Azteko, eseriko aulkian, suabe, ipurdia ondo apoietuta, eskuak atzera, heldu aulkia, arna sartu, eta gorputza, itxibera, mantendu postura horretan, eta tira. Besoak hortende daude, begirada lurrera, eta hasteko, ari bai, belarriak sorbaldetan eramango ditugu bai, alde batera, suabe, dira bueltatuz, eta beste aldera. Tira, jarraitu alde batera, bestera. Suabe, errepikatu. Eta azkeneko bihartuko benga ba. Oraingoan, postura berdinean jarraituz, errotazio bat egingo dugu bai, ezen esako bat bezala bai, burua alde batera, erdira, eta bestera. Suabe, alde batera, erdira, eta bestera. Jarraitu. Azken errepikapena. Oso berriko begirada gora, suabe askatu besoak, eta oraingoan tira. Bai, aurrera jarriko nahi ikusteko. Eseri aurrean, hankak ireki pixka bat, bai, zurriak boietuta, gorpuak lurrera bai, ortegatuta bezala. Arna sartuko dugu, eta beragoaz, botatzen dugu bitartean. Eta esku horiek, lurrean apoiatuta ere, mantendu postura horretan bai. Venga, hor, ingo mantendu, begirada lurrera. Eta pixka bat gehiago. Eta arna sartu bera, eta eskatu gora goazen bitartean. Oso aldakatzea, eta tira postura berdinean bai, puntakor pixka bat kanporaka begira, orduak ondo apoiatuta oraingoan eskuekin orduak ikutuko ditugu, eta indarra ingo dugu kanpoekin, hanken kontra bai, tira arna sartu, eta jaitsi bera. Eta indarra egin esku horiekin eta ukarotoekin, hankenara, mantendu indarra eginez, begirada lurrera. Arna sartu, eta pixkanaka goazeko. Sorbalakatzen gero, erlaxatu, elkartu pixka bat hankak bai, eta ondo apoiatu ipurdi hori, eta goaz bai, besoien gora, eta tira zenura bai, mantendu pixka batian, eta oraingoan, gure alde batera, eta bestera bai, arna sartu, eta alde batera zoazenean, arna saskatu. Tira, bueltatu erdira, suabe, ez dago presari, beste aldera. Mantendu segundo pare bat, bueltatu. Tira, beste batera.
segurtasuna, hor, finko, lurrari itxasia daude. Bari arnasketa sakon postura honetan, arnas hartu eta bota. Beste bat. Oso ongi, tira guazen gora pixkanaka. Perfecto. Hankalatu, bai? Apoiatu ondo. Egin indar pixka bat hor. Eta erraztu. Eta besarkatu pixka bat hor. Venga, mantendu hor. Eta igo baino lehen, bi arnasketa sakon tira, fuerte. Armas hartu eta bota. Beste bat, armas hartu eta bota. Igo gora pixkanaka gorputza. Apoiatu lehoriak elkarrekin lurrean. Eta tira, orain bai, goaz. Altxatu eta bota. Aldatu eta mugian tokiz. Eta horrengoan, suabe launiko jarriko behar. Aurkia horrean. Tira, apoiatu besoak eta burua besoen artean sartuko dugu, bai? Hor, txekuzatuta ondo begirada lurrera. Eta hor mantendu, bai? Venga, fuerte. Adi ekipo. Bi arnasketa sakon hementxe, arnas hartu. Eta bota. Beste arnasketa bat. Oso altxatu dugu pixkanaka. Askatu pixka bat besoa. Zorbaldakia relaxatu, bai? Eta tira, hanka bat aurreratuko dugu. Oso sentitzen zaren moduan, Tira. Besoak luzatu ere, bai? Eta burua sartu, bai? Oraingoan hanka bat ulertu badakagu. Eta gure kopeta ia aurkiaren kontra doa, Venga, hor mantendu. Beti ere, eroso sentitzen zaren postura hartu, bai? Venga, arnasketa sakonak, ibai, arnas hartu. Eta bota. Venga, azkenekoa. Oso ondo. Tira. Atzeranka. Eta aldatu suabe, bai? Venga. Eroso jarri. Burua sartu. Eta tira indarra oinaren lurraren kontra, bai? Eta azkenera gaude finko dugu. Ba. Venga, arnasketa sakonak bi amaitzeko. Ederki, suabe. Bai, ja apoiatu eriozean, eta hasieragoa eta bai. Jankarrea eta burua barrura. Venga, mantendu hor posturan pixka bat. Venga, amaitzar gaude, Oso ondo. Apoiatu eskuak lurrean. Tira sorbaldak atzera, lasai. Bai. Askatu pixka bat sorbalda hori, bai, borobil batzuk. Lasai asko atzera. Ireki eta arnastu. Eta tira. Hori alde batera, suabe, bai. Lepoa luzatu ondo. Arnas hartu eta beste aldera.
oso bai. Eskuak lurrera doa dira, nahiago dezuna eta lagundu goran jute, bale? Suabe, suabe. Eta maitzeko, sartu suabe. Bota, eta azkena, bai? Arna sartu, eta erditik. Bota. Bueno, ekipo, mila esker bai, espero du gaurkoa gustatu izana, eta ez ahaztu bai, mugitu etxean